Bai, uste dut. Bai, no? Listo. Bueno, nire etorri hori, maiatzan 22ko udal bilkura hontara, eta lehenik eta behin aipatzea hori buruzne gaur ez dagoela, orduan nik zuzenduko dut bilkura, eta lehenik eta behin urgentziazko 3 puntu bozkatu beharko genituzke urgentzia puntu bakoitzean, eta gero puntu horiek bozkatu, eh, nahi bauzue, kasu honetan, lehenengo puntua izango zen, kreditu aldaketa bat, ETZ-eko laguntza zerbitzuan. Hori komisioan azaldu zen urgentzia, eta, bueno, ez naiz luzatuko. Orduan izango zen urgentzia bozkatzea, eta gero Bai, eta gero puntua. puntua. Vale, aldeko botoak. Hau bat ez onartzen da. Eta orain puntua. Aldeko botoak. Ez. Hiruren urgentzia eta gero puntua. Vale, 3 urgentzia, vale. Bigarren puntuan kasu honetan da, ETS-eko laguntza zerbitzua, geneukan lizitazio fasean, oraindik ez badira aurkeztu eskaintzarik, enpresen aldetik, sindikatu batek errekurtso bat zartu du, eta ikusten ziren, claro, oharkera joan barzan, eta oharkek ebatzi bitartean, claro, zerbitzua geldituko zen bertan bera. Ze oharke azkenan 3 hilabetez edo tardatuko zuen ebazten. Orduan hor baloratu da teknikoki eta juridikoki zenolako bai. Kasu honetan baloratua teknikoki eta juridikoki bai, ETS-eko laguntza zerbitzu honetan pliegotan hobe dela moldaketa batzuk egitea, besteak beste hor aipatzen zuten adibidez podologia zerbitzua izan zitekela langileek berez egiten duten bestelako orain egiten ez duten bestelako zerbitzu gehigarri bat, eta horrek aldatuko zuen euren lanpostuen zereginak, eta bueno, pues, gero ere ikusi dira aldaketa batzuk, igual beharrezkoak zirela, orduan planteatzen dena da, bertan bera ustea lizitazio hori, eta pliego berri batzuekin, aldaketa batzuekin ateratzea. Hori izango zen 3. puntua, ez dakit azaldu nahi zen. Bai. ¿Los pliegos cuándo van a salir los nuevos? Es decir, se iría a quitar esa parte y estarían ya para salir. Están sí, Están ya. Sí, os lo he mandado en el email. Ah, vale, no, mira, vale. Bai, asuntoa da, claro, honek dekola zentzu baten azkenan honek errekurtsoaren asuntoa, pues, egin dauena da, claro, bideratzea da errazago moldatzea eta pliegoak berriz ateratzea. Hori izango zen. Orduan bozkatzen dugu 2. puntuaren urgentzia eta gero 2. puntua. Urgentzian, kasu honetan, aldeko botoak. Hau batez onartzen da, eta gero kontratua, lizitazioa bertan bera ustea, aldeko botoak. Ez. Hirugarrenaren urgentzia. Vale, vale, eta gero kasu honetan izango ziren plegu berriak onartzea eta lizitazio prozesu berria onartzea. Eta kasu honetan hori bai gehitu dira, no, orduak. Bai, gero azaltzen dugu puntua. Vale, gero azaltzen dugu. Vale, izango zen ere. Bai. Hombre, Nico, Zela. Eta hori, 3. puntuan bozkatuko genuke ETS-eko laguntza zerbitzuaren lizitazio plegu berriak, eta orduan urgentzia. Aldeko botoak, hau batez onartzen da. Eta orain pasako ginateke puntu hauek bozkatzera. Lehenengoa da, komisioetan absolutako esala, ETS-eko laguntzaren kreditu aldaketa, aldeko botoak. Bueno, Bueno, dago zer esateko?
Claro. Bueno, horrez bergara eta, ja, gehiago. Vale. Eta, bueno, Vale. Eta hau jondo zien amaieran. Bai. Vale. Vale, ba... orduan, hurrengo puntua izango zen, ja maiatzaren 15-ko akta onartzea. Orduan, hogeita bi. Hogeita bi. 22. Vale, 22. Vale. Zerbaitik, hemen. Vale. Vale. Vale, 22-ko akta onartzea. Vale. Aldeko botoak. Vale. Bigarren puntuan ere ja azaldu zen, eta kasu honetan izango zen handitzea paper bilketaren zerbitzua, ez dakit zeo zer dagoen esateko. Ba, bozkatzera pasako ginateke zuzenean. Aldeko botoak. Eta hirugarren puntuan ISDEKok kasu honetan kontratuaren lizitazio prozesuaren sailkapena eta dokumentazio errekirimendua eta eginkizunen eskuordetzea onartzea da. Hau da, bestela berriz peleno bat egin beharko genuke hau onartzeko. Orduan, ja behin lizitazioa martzen dagoela, no? Osea, orain onartzen da eskuordetze hori. Orduan, aldeko, ez dakit, bueno, zeo zer dagoen esateko. Delegazioa da, adjudikazioa eta formalizazioa da, vale? Bi puntu hori. Bakarrik. Vale. Vale, ba, aldeko botoak. Hau bat, ezin hartzen da. Vale. Laugarren puntuan, etxezetzeko laguntza zerbitzuaren kontratuaren aldaketa onartzea. Eta, zeo zer dagoen esateko. Esto es lo de que dijimos, ¿no? Que este año había más importe, lo del otro había que explicar. Este es el de la revisión de precios. Vale. Con el SAT tenemos muchos puntos, pero es la revisión de precios, entonces modificamos el contrato. Vale. ¿Y lo del importe, eso dónde es? Lo de que había más horas. El de urgencia. Ah, vale. Vale. Eta, zeo zer gehiago. Vale. Ba, aldeko botoak. Vale. Eta bosgarren puntuan baita kasu honetan izango zen luzatzea animalien zerbitzua. Ez dakit zeo zer dagoen hor esateko, kasu honetan guk plentzin ez gauden ez dugu bozkatuko. Vale. Vale, ba, aldeko botoak. Vale. Eta orain bai sartuko ziren lehen urgentziaz, Bozkatu abstentzioa. Bozkatu behar duzu. Osa, bozkatu behar duzu edo abstentzioa edo kontra. Vale, abstentzioa. Vale. Eta orain bai pasako ginateke bozkatzera lehen nolabait azaldu izan diren puntu horiek urgentziazkoak, eta da lehenengo puntua da etxezetzeko zerbitzuaren kreditu aldaketa. Ez dakit zeo zer dagoen esateko horretan, edo... Ba, bozkatuko genuke. Aldeko botoak, hau batez onartzen da. Bigarren puntua eta hirugarrena lotuta daude, baina pixkana formalismoz eta... Banaka egiteko hobetu. Lehen aipatu dugunagatik, kasu honetan izango zen orain martxan dagoen lizitazioa bertan bera ustea, eta hori bozkatuko genuke. Ez dakit, zer dagoen esateko. Ba, bozkatzera pasako inate, aldeko botoak. Eta hirugarren puntuan, kasu honetan, dira plegu berrien onarpena. Etxezetzeko laguntza zerbitzuaren plegu berrien onarpena, kasu honetan ikusten aldaketa batzuk txertatu dira. Ez dakit. Bai, azalduko ditut nahi. Utsi, pasela, porque hartzeko. Kendu dugu podologia eta garbiketa estaren zerbitzu hori
zerbitzu osagarri moduan, eta orduan aldatu behar izan ditugu balorazio irizpide hori. Egin duguna da, 18 puntu zeuden eman da, hobekuntza horretara, orduan, sartu dugu. Presioan, eta jarri dugu erantzun denboraren puntuazioa ere. Pizkat, alta berri bat dagoenean, baloratzeko, maksimo dia 7 egun alta emoteko, orduan, hortik bera eskainten dutenak, puntuatuko ditugu. Eta gero beste 49 puntuak dira proiektu teknikoa. Hori ez da aldatu, hori jarraitzen du. Eta orduan aldatu da, lehenengo eranskina dela nola aurkeztu kriterio automatiko horien eranskina. Gero aldatu dugu epea, ze aurrekoan zegoen 2 urte, 3 urteko 3 prorroga urte bakoitzeko, eta pixkat ikusi dugu entala urgentziaz egingo dugula, eta igual nahiko duzuela etorkizunan kontratua birplanteatu, urte bat egingo dugu, eta holan urte bat dago pentsatzeko nola eman zerbitzu. Sartu dugu ere... La prórroga, 3 prórrogas de un año. Vale. O sea, pueden ser hasta 4 años. En vez de 2, vale. En vez de 2 más 3, Luego 1 más prórroga 3. de 1 más 3. Gero, sartu dugu informazio gehigarria, egin digute nahiko galdera aurreko pleguetan, orduan erabaki dugu, interesgarria litzatekeela sartzea daukagun informazio guztia, ahalik eta eskaintza hobea egiteko. Gero, falta zain subrogazioan, informazioa langile baten hitzarmenen hobekuntza batena, zela daukala disponibilitatea, sartu dugu datu moduan, ze hori falta zan. Zehaztu dugu memoria, nola aurkeztu, zehaztu zitzaigun jartzea, letra mota eta hori dana, eta hori eskatu digute jartzea. Gero, jarri genuen lokal baten kokapena, lokal bat behar zala zerbitzua emoteko, ez genuen jarri genuen zerbitzua ematea ahalbidetzen duen leku bat, jarri gu Bizkaian izatea, lortzen dugu ez bada Bizkaian ez dela ematen, eta gero pizkat aukera dagoela. Eta gero zehaztu dugu ondo, nola egin kontratu aldaketa. Ze jartzen zuen, handitzen bada eskaria, aldatu alda kontratua. Asko handitzen bada eskaria, aldatu alda kontratua. Asko hori, subjetiboa zanez, jarri dugu. 5 pertsona baino gehiago dauz itxaron zerrendan, aldatu alda. Pizkat definitzeko ondo zer dan asko. Bestela oso subjetiboa da. Eta hori da egin ditugun aldaketa. Zer dago esateko, buskatzera pasako ginateke. Aldeko botoa. Honekin erragulera. Ez daude. Ez oipa denez. Besterik gabe amaitutzat emoten dugu gaurko esoiko. Osa,